Zesta izan da nire erraminta, jokatzeko erraminta, eta azkenengo urtiak nik uste betidanik gutxi gora bera modelo berdina erabilidetela, Bai txapelketa ezberdin batzutako eta frontoi ezberdinetako bai agian zesta ezberdin bat erabili izan detela, modalidade bakoitzako ere bai, guk binaka edo banaka jokatzen dugu, eta modalitate bakoitzerako zesta bat erabiltzen dugu. Zesterua, zestakite isiten pertsona, betidanik berdina izan da, Beak badaki nik nola jokatzen duten, zesta modelo batekin hasi ginean lehenengo aldiz jokatzen duenean, eta urtia pasatu ala ikusita nire jokaera nola dan, zesta aldatzen junga pixkanaka, Azken finean zesta guztiak forma bat daukate gutxi gora bera, Izan daiteke zesta txikiagoa, handiagoa, boltza handiagoa horrian, atzian, baina azkenean nire jokatzeko era eta zestak egiten dituen pertsonak telebistan edo ikusitakoan nik nola jokatzen duten, bere teoriarekin da nik zer eskatzen diotenarekin, zesta bat egin izan dugu beti. Orduan nahiko bereziak izan dira zestak eta oso zestagile ona izan da. Baina bai ideala material berriekin zesta batzuk egiten, karbonoskuak, polisterreko batzuk, txikientzat, gauza batzuk egiten nahi dira. Oraindik ez daude 100% lortuta, baina aurreraupen pauso handi batzuk eman dira.